Kaixo, Arantxa naiz, Laboral Kutxako bezeroa naiz aspalditikan. 71 urte initu nuen dela gutxi eta kuadrilakin afaltzera junitzen. Eta han berriketan hasi zien banka online irabiltzen zuela eta ni gehatu nintzen hau zabalik. Eta esan nun, ni bakarra naiz, hau ez dezula ezagutzen, ikasin behar dut, saiatuko naiz ikasten hau. Tira online banka erabiltzeko aurreneko urratsa alta ematea da. Ordun dena preparatuko dut, bueltaka ez ibiltzeko. Jakina, wifia edo interneterako konexioa duen telefono mugikor bat behar dugu. Baina horreiz gain, honako hauek ere eskura izateko esan didate. Laboral Kutxako txartel bat. Eta oso garrantzitsua, normalean erabiltzen dudan helbide elektronikoa. Adi gauza horiei. Izan ere, ailegabe ezin izango dugu alta emateko inprimakia bete. Dena den lasai. Prozesuan zehar, zalantzarik baldin badezue, edo alta eman da geho, gakoa astutzen badezue, superelekaren 900-555-900 doako telefonora deitu eta beti baten batek lagundu ingo zaitue. Lehenik eta behin, alta emateko orrialdea bilatu behar dugu. Google ireki, Laboral Kutxa idatzi eta bilatu. Hemen, web orrialdera joateko esteka agertuko zaigu. Eta azpian, online banka sarrera. Beda, hortxe egingo dut klik. Primeran, heldu gara orrialdera eta hemen alta online bankan dioen botoia dago. Bertan, klik egin eta hauxe agertu zait. Online bankako zure sarrera gakoak ez badituzu, eskatzeko bete honako inprimakia. Ikusi duzuenez, oso erreza esan da guain artekoa. Guain, datu personalak emanin behar ditugu. Ordun eskua izan Laboral Kutxako txartela eta helbide elektronikoa. Ederki, has gaitezen inprimakia betetzen. Betikoa, izena, abizenak, helbidea, datu guztiak bete behar dira. Amaitzen ari naiz, orain, datuak babesteko politika onartu besterik ez dut egin behar. Eta eskatu gakoak botoian klik egin. Dirudienez, ondo dago dena. Izan ere, mezu bat agertu zait esanez, 15 minutu barru sartu ahal izango naizela online bankan. Beraz, itxaron behar dugu apur batean. Nahi badezue, bideoa gelditu eta nik aprobetxatuko dut eta kafetxo bat hartuko dut. Tira, 15 minutu pasa dira. Ia online bankan sartzerik dudan. Ikusi dut Laboral Kutxaren orrialde guztietan online banka agertzen dela beti. Beraz, hortxe egingo dut klik, oso ondo. Erlaitz bat zabaldu da, sarbide datuak, erabiltzailea jartzen duen laukitxoan nan zenbakia idatz dezaket, letrarekin eta tarterik gabe idatziko dut. Eta kontuz, lehenengo aldia denez, eta oraindik gakorik ez dudanez, alta emateko erabili dudan txartelaren kutxasaineko gakoa idatzi behar dut. Orain bai, barruan nago. Arantxa, segurtasunangatik, bai, hementxe bialduko diate guain SMS bidez kode bat. Jakiteko ni naizela, ziurtatzeko eta alta ematen jarraitzeko. Orain klikin behar dut. Itxaron pixka bat, kodea ailatu arte. Kodea ailatu da, guain sartu behar dut. Hemen behean sartu eta kontratuaren orrialdera heldu gara. Ikusten duzuenez, online banka erabiltzeko baldintza orokorrak daude hemen. Bulegoan emango lizkiguketenak bezalakoak, baina PDF formatuan. PDF-a itxi, onartu baldintzak laukitxoan, klik egin.
Eta orain, erabili dudan gakoaren ordez beste bat jartzeko eskatzen dit. Hau da, online bankan sartzeko soilik erabiliko dudana. Oraingo sarbide gakoa nere txartelarena. Gako berria sartu, berriro sartu berresteko. Eta kitxo, mezu honek gakoa ondo aldatu dugula berresten digu. Onartu eta listo, online bankan gaude. Arrazoia zuten kuadrilakoek ez da hain zaila izan, ikusiko deu aber ze itxura dakan honek. Aurreneko gauza ikusten detena, bizita gidatua egiteko aukera da. Nik oraingoz, orainez eskarrik asko aukeratuko dut. Gauza interesgarri asko ikusten ditut hemen, baina batez ere nere kontuen saldoa jakin nahi nun, eta horixe ikusi dut iriki bezain laster. Bi kontuak eta saldoa eguneratuta. Ba oso ondo, horrela begiratu batean jakingo dut saldo nahikoa dudan ordainagiriak ordaintzeko. Pentsioa ordaindu didaten, eta bulegora joan gabe, edo libretaren menpe egon gabe. Ederki ba, gaurkoz nahikoa dela uste dut. Baina amaitu baino lehen gako berria badabilela egiaztatuko dut. Horretarako saioa itxiko dut aurrena. Hemen goian itzaltzeko botoia ikusten dut. Klik egin. Laster arte Arantxa, zure deskonexioa ondo eginda. Ba, bikain. Orain, sartzeko panela zabalduko dut berriro. Nan zenbakia, gako berria, eta barruan gaude segundo batean. Tira ba, berriz ere modu seguruan deskonektatu eta kitxo. Ba, ikusi dezue, lehen aldi zenez, luze xamarra izan da, baina ez bat ere zaila. Nik egiten baet, edo nork egin dezake. Eta merezi du, benetan, besterik gabe, espero dut bideoa gustatu izana. Hurrengo bideoetan ikusiko gera elkar. Online bankari etekina ateratzen ikasteko.